Zure produktu edo zerbitzua bezeroarengana iristea da gure helburua. Zure marka merkatuan kokatzea eta jendartean leku propio bat egitea. Bideo honetan lehendabizi zure eskaintza norengana zuzenduta dagoen zehaztuko dugu. Bigarrenik, merkatua bera eta produktu zein zerbitzua aztertuko ditugu. Estrategia bat finkatuko dugu horrela. Eta estrategia honen baitan marka eraikiko dugu, zure zerbitzu edo produktuari izaera eman. Gatxikenek komunikazio zerbitzu desberdinak eskaintzen dizkizu. Internet zerbitzua, sareak eskaintzen dituen aukera mugagabeekin. Diseinu grafikoa, diseinu garbiak erabiliz, aplikazio desberdinetan zure marka ezaguterraz bihurtzeko. Argazkilaritza zerbitzua, argazkien bidez zure irudia modu eraginkorrean indartzeko. Eta ikusentzunezko produkzioa, gaur egun merkatuak eskatzen dituen bideo ikusterrazen bidez, ikusleak erakarri eta geureganatzeko. Gatxiken. Komunikatu. Izan. Eskatu aurrekontua konpromezurik gabe.